ya que tienes problemas para entender el euskera, igual, bueno, se puede poner en la fila de atrás que hay un compañero que ya traduciendo al oído lo que hayamos dicho. Caldera, argazkia que tenés que por aquí. Espera. Bueno, jakingo duzuen bezala, Gipuzkoako plazan, igandetik burutzen ari garela ekintza bat, goaz etxera, hori da gure espiritua. Azalduko dugu hemen pixka, zergatik ari garen, eta gero lagunak azalduko du zer da justu hau gertatu dana, eta horren aurrean, zer bere egin izateari. Bueno, erraustegiaren kontrako mobilizaziotik hasi izan dena, ulertzen dugulako erraustegia dela ikonoa. Ikonoa, hau etxe hau bera ere ikono bat lan bezala, aldundiaren beste aldean, eta, bueno, hori, proiektu honetan ere, erraustegiaren proiektuan, dagoen motibo bakarra proiektu hori aurrera eramateko finantzieroa da. Finantza erakundeak dira hasieratik sekulako etekinak ateratzen ari direnak. Caixa eta Banesco kooperazio batekin 100 milioi euroko irabazteak eduki dituzte. Eta proiektu hori 1.200 milioi kostatuko baldin bazaigu Gipuzkoar guztioi, hori
moteko, zabaldu zan deialdia, hori, Gipuzkoa zutik deituta edo, elkartzeko arratsaldean, ez? Losakoa eraman dago. Horre erabaki izan, Gipuzkoa plaza hartzea, diputazioa aurrean dauela, pixka atzaratzeko diputazioaren ardura gai hontan, eta horrezkero horregon gara, gaur goizerako. Egun hauetan nahiko lasai egon gara, baina diputazio batzuk egon dira, zentzu gabekuak, gaur hori da, bestea da, zorrada dela eta eskatu identifikatzea, eta gaur goizan bapatean etorri dira, udaltzaingoak eta ertzaintzak, baina izan dira municipalek, portatu dutenak egoera eta hortik zutea. Egitu zena izan da gauza materialen kontra jotzea, hartu dituzte karpa gauza guztiak kamioi baten sartu, baita pertsonen gauzak, motxilak, barruan norberaren dokumentazioa gauza guztiak eta kamioi baten sartu, eta lortu da hori pixkat gelditu, hor asamblea da, pixkat informazio legala jaso, eta botako dituzten, ja kanpoan den, eta eraman genitun gauzagu edo beraiek eraman. Horren esan dugu, eraman ditugu, eta puntu baten ere nondik botatzen gaituzten ora. Eta ez gaude okupatzen ez obrak, ez eraikin bat, gaude kalean. Plazan alde batetik bestera botatzen zaituzten. Ez da puntu baten surrealiza dela goera. Eta orduan hortik esan dugu, bulebarren goaz. Eta orduan bulebarren haude oin, kioskoan egoera legala ezberdina da, ze hortik botatzeko bakarrik alkateak eman aldu abitua, eta beste tokitik arrazoi batzuk direla eta ertzaintza ere tortzitek eta botatzea, baina hortik botatzeko botatzen bagaituzte alkatearen ardura da, eta hori, pixkat argi gelditzen baldin bada, guretzako ere argudio da, hau da ardura dutzen. Eta hori jarraitzeko asmoa, gaur goizan jende desente bildu gara, kaleko jende pila tortu pasatu zena gerturatu da, lagundu digu, eta deialdia da ontxe bazkaria izango da, Bazkal ostean lautan dago mai inguru bat, kasutan egongo dira ela eta labekoak, ze egiten ari garena saiatzea erraustegiarena lotzea beste gai batzukin, eta gaur beraiek etorri bat ziren, 5etan bi zaldi egongo dira era berean, bata hori, belartza bi Añorgan egin nahi duten makroproiektan inguruan, belartza poligonoa zabaltzearena, duela gutxi atarazena, Donostian como kolpea jasotzen duzu eta pentsatzen duzu nola horrein eta beste bidetzen eskizu berehala, horren inguruko informazioa dagoeko, eta era berean, tailer hitzaldi juridikoa ingo dugu, jakiteko ere egun hauetan, ez eskubide ditugu, nola jokatu dezakegun, mozal legea eta guzti hori. Eta 6etan deialdia dago, bulebarretik Gipuzkoa plazara tortzeko, 6:30. Piskat ekimen bat egiteko, eta hori, hortik ona, eta 7etan bilera. Egun hauetako